amonaren bizizopatik gaurko errezetara goaz. Hemen dira sukaldariak. Ni Maite naiz. Ni Lierni naiz. Jacinta naiz. Ni Gema naiz. Ni Lourdes. Olatz. Aboi. Eguneko zentroko lagunak Oso saltzeroak dira, eta maionesa nola egiten den azalduko digute. Nik lagunduko dizuet. Zeintzuk dira osagaiak? Arrautza bat, Txorrotada bat olio. Bostantan imozuku. tagatz apur bat. Sartu dut dena potoan. Arrautza, oskoleta guzti bota duzu. Kontxari de Montri porrot! Abisatu lehenago. Ea, oskola kendu, dena irabiatu, eta kitxo, egin dugu maionesa. Ze goxoa. Porrotx, atera atzapototik. Porrotx bibotontzi, txukun urrutialakoa. nik ezagutzen dut irabiatzeko modu divertigarriago bat. Maketume. Maketu mare meditiriturutara tiritiritu zer? Make!